Nagusi? Irlala jinaintzin, nagusi, nun bizi? Bizi eta lan Gineako golkoan. Misio humanitarioan. Bainan, providentziak onaretako bidean eman intian. Eta hangoa banaiz, orai hemen jontuanuk. Nagusik, ostiraren aita eta amak ezagutu? Prebosta! Salba izaltzira! Ustel beltz mukatu putatia! Nik dipiat libratu kanibalismutik eta toplesetik! Nagusi zintzo! Nagusi! Nagusi! On, nagusi! Nagusi on! Altxa, seme! Altxa! Altxadi! Heroien humiltasunaren jabe nauk!